Que se acerquen los representantes de la Peña Euskal Herria para recibir un pequeño detalle de parte de los txistularis de Ducata. Zorionak Peña eta ongi zurtez.
iluntzen duenean. Hostoak erortzen dira, negartante moduan. Jadanik berandu da, agur esatea, ez dela erresa, aitozazun eska, oixukan azazu, begiak itxita. Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, zerbait ateratzeko kanta berri bat orduan, zuek esaztertzeko arratsalde honetan, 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 dantzatzeko doinua ez dugu besterik, bilaguneko kuadrilla, izerdi patxetan, nahiko izango dira, arratsalde honetan, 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 honetan. Taupadetan du bihotza, dirua galtzetan, dantzatzeko gogoa, daramatzainetan, gitarri bolito joa, jarraituz badauka, dibertitzeko gaia, arratsalde honetan, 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 honetan. La Ratz Dantzari Taldea también se encuentra de conmemoración. 40 años trabajando en pro de nuestra cultura. 40 años trabajando codo con los txistularis de Burlata. Hortaz, datozela oholtzara, La Ratz Dantzari Taldearen ordezkariak Burlatako txistularien partez oroigarri txiki bat jasotzeko. Con lo que suban los representantes de La Ratz Dantzari Taldea para recibir un pequeño detalle de parte de los txistularis de Burlata.
Thank